eta plazer bat guretzea denon izakiak, lesakan, akordilarien herriak, handaz, beste akordilari, Cornelio, Cornelio Elizalde, Pepito Jantzi, Peñardo, Jantzi, Sanjurjo, Xalba, Maria Gafamatu da. Eta, bueno, ba, hori, mi esker udalari, esako udalari. Eta, bueno, gaur ikusko duzuen bezala, Josek Uketxea eta izango gurekin, osasun garrazo bat izan du, eta, bueno, ba, kontzertu hau berari eskenean, izango da. Txalo bat. Eta horrelo kantua ditzen da Doneste. Thank you.
azkarra da eta irunen bizira. Urritxe zadarri. Chiquito de Vera, además dando la tele de la regata de Villasoa, y Gordi. Eta oain zuekin, Edurne Aritzu, Iruñekoa, Bartzelonakoa, Bartzelonatik etorri da gaur, eta zuekin, Edurne. Thank you.
aukera bateatikan, monstru hauekin jortzeatik, Jaki, Edurne, Jose Amata da, pena, Pantxoare hor dugu, eta musikari hor dauek. Lehenbizik, joko dut kanta bat musikarikin, eta gero berzelik kanta, eta ne gustatzen zaizun.
eta guen joko jut, nire honetan usaten zeiten musika mota bat, Eskoziako doinu joko jut, hiru kanta segidan, hiru ritmo, eta jantzen guztiak dut. Eskerrik asko. Thank you.
Bat, zuen tartean egitea, eh? Zuekin, musikari zorragatik horiekin, edurnerekin, edur ezagutzen, gaur egin dut ezagutza, behinat ezagutzen duen lehen agotik, arantzakoa. Eta lehen kantua, eskarantzari leio bat irekin ahian, nire esemeak egin musika baten gainean, Xabiar Eguzkitzak egin ditu letra batzu. Egia da mundu nahasi honetan, ez dugula esperantza galdu behar, beste naz, ez dakit norat goazin. Nik ere lehen gantua nahi dut Josean Goikoetxeari esken gehitu. Ez ezara gal, sendatzeko esperantza, ara bezan laster, gure tartera, etokiko da, espero dut. Esperantza. Eskolariak jasaten dituen ekaitz eta guzei gairetik esperantza behar dugu txiki.
Hau, manesek duzen ziren eta aurrezki bat musikatu duena nola amarra dut. Sinesten dut. Etxitunian dire berriz ikustia
euskaldun izen aia bukabak ezko jauzitan etxe zurik auriak atzotan gurik urrit mandea plazak asoetan herritarak antuz euskaldutan. Sarakoa, Pasaido Nibane, Tarnos,
Azkaine, Senpere, Ustaritze, Igantzi, Doni Bari Arrotzi dutik, Etxalar, Azkaine, Etxalar, nahizan dut, bai, Zarantza. Bai, hori da? Joko ditugu hiru kantu guk, musikariekin, eta mi esker, zuei, bai? Thank you.
Thank you.
Ekarri ditu dizka batzu nahi bat zuen salgai, eta 10 Europan. Txalo handi bat, ere gintza. Lan egiten goz guztetik, txalo txalo zila da. Eta nola, festa arriba gauden ezea, joko du kantu oso ezaguna.